nola jabetu diren multinazionalak lurretaz, nola erosi dituzten jendeak, nola erosi dituzten agintariak, zenbat eskombro, zenbat zikinkeri, zenbat kutsadura, zenbat erreka kutsatu dauden, hori dena tokatu zaio aipatzen dugun tio badoni bizitzea, pues, berak letretan kantatzen duena da, beste inork esaten ez dizunak gu esango dizu. Es por eso que con líricas defendemos lo que más hace falta. Ari gara hitz egiten, 24 urterekin hil duten mutiko batetaz.